Naiz irratian, bigarren kafea. Berriro ere kontraprogramazioa egin digute. Euskadiko babes zibileko planaren labiren aholku batzordea orain bilduko da berriro 4:00 Euskal Autonomia Erkidegoan mugikortasuna baimenduela ez erabakitzeko. Beti berdin. Urkulluk bigarren kafearen aurka zerbait dauka, eta guk ez diogu ezer egin. Agian pikatu inda bere kortea sartzen dezulako aldezun guztitan. Ai, Inigo Urkullu barkatu. Baina zuen bilerak bigarren kafearen ordutegian egiten dituzuenean, triste jartzen naiz. Berare bai. Pena. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Bueno, bromak alde batera utzita diongo gara, eta kontatuko dizuegu zer esaten duten bilera horretan. Eta iparraldeen aldaketarik ez. Ipar Euskal Herriko intzidentzia tasa Frantziako estatuko apalenetarikoa da. Hala eta guztiz ere neurriak ez dituzte arinduko, eta etxeratzea aginduak indarrean jarraituko du. 6etan, gutxienez, 4 astez. Baina guk Belgikako neurri bat aplikatuko dugu. Han, 6etako 50% izan daiteke gehienez COVID-ari buruzkoa. Horrela, osasun mentala babestu nahi dute. Ta guk hoixingo dugu. Bukatu dugu gaur koronavirusa hitz egiteaz. Eta osasun mentalak ere kezkatzen gaituelako, eta gure osasunak kezkatzen gaituelako uste dut horrena horixe izango dela. Tú agarra todo el brazo y si quieres más pues grita. Ez da bile inor tristetu eta Pau Donesek erakutsi zigun bezala bizitzea urgentea baita. Seguro, bizitzeko urgentziaren ideia hori oso barneratu zuela gaurko egunez jaio zen Rosa Luxemburgok. Poloniar teorialari marxista, filosofo, ekonomialari, gerraren aurkako aktivista eta sozialista iraultzailea izan zen. Eta jakin bazekien hainbeste borroketan aritzak etxai asko agerraraziko zizkiola. Alemaniako militarrek atxilotu, torturatu eta hil egin zuten. Gorpua Berlineko Landwehr kanalera bota zuten. Egun, bere omenezko eskultura badago bertan. Hil aurreko egunean gutun bat idatzi zuen eta bertan iraultza lehenago edo beranduago gailenduko zela adierazi zuen. Bihar, iraultza berriz ere Jesus, barkatu, dauket ostiral bat, berriz hasiko naiz. Bihar, iraultza berriz ere Zutituko da! burrumba eginez eta aldarrikatuko du. Zuei, izuera eginez, trompeta soinuen artean, izan nintzen, banaiz eta izango naiz. Lo tuyo mío es nuestro. Hacemos un huerto de sueños, comiendo sueños, salvando el mundo, todas las rosas de Luxemburgo. Pedro Pastorren kantua, eta bide batez arratsaldeon oraintxe hortxe ari zareten hoi, lasai Goiuri, bihar ez da ostiral izango. Estábamos todas cantando en la plaza del pueblo. Pedro saca la guitarra y la Eva huele a verso. Irremediablemente azul se está tornando el cielo y no queda emakume batetik bestera. Gaurko egunez hiltzen Ana Akhmatova, errusiar poeta izan zen, 20. mendeko Errusiako poetarik gaienetako bat. 1965 eta 1966 literaturako Nobel sarirako proposatu zuten, baina ez zuen saria jaso. Emakume batetik bestera eta idazle batetik beste batera. Gaurko egunez jaio zen Angel Lertxundi, euskal idazlea. Literaturaren alor guztia jorratu ditu. Eleberri eta ipuinetatik hasi eta itzulpen eta saiakerara. Haur eta gazte literatura ahaztu gabe. Zineman ere murgildu da. 16. Aidanez eta Kareletik filmak zuzendu baitzituen. Euskal idazle oparonetarikoa da Lertxundi 2017an hitz beste liburu argitaratu zuen, Berri egunkarirako 14 urtetan ia egunero astean 6 aldiz idatzitako 4.000 zutabeen antologia. Zutabe hori idazteari utzi zion, baina guk gaurko egunez duela urte batzuk argitaratu zuen testutxo bat berreskuratu nahi izan dugu. 2015ko martxoak 5, klubetik kanpo, idazleak ugaritu dira baina irakurleak gastatu. Gero eta sarriago entzuten den kontua da. Idatzi nahi duen gero eta jende gehiago dago, baina irakurtzeko prest dagoenik gero eta gutxiago. Horrek esan nahiko luke idazleok ere bazkide izateari uzten ari garela irakurleen klubean. Bai, bale, baina
Zergatik eduki beharko genuke motiboren bat irakurtzen ez duen idazle baten testuak irakurtzeko? Angel Artxundi ordea irakurlea da, hori nabaria da. Eta guk beraz, baditugu 1000 motibo bere testuak irakurtzeko. Zorionak, Angel. Aurreko urtean Urrats urratuak liburuan parte hartu zuen beste 9 idazlerekin batera. Liburua Xabier Leterentzako omenaldia da eta aipatu dugu inoiz gure saioan. Ba, Xabier Leteren beste omenaldi bat eta zariko gara gaur, Xabier San Sebastian eta Beñat Gaztelumendi etorreko dira gurera, loreak eta zauriak ikuskizuna kontatu eta aurkeztera. Dia aldatu zen gure zerupean, Xabier Lete bizardun egintzen urtean. Tristea etxerik ezan, lurrak emango dit bere babesa. Euskal Herri nerea behar. Bada espada, bisatzen dizuegu, beraz apuntatu, Bilboko Arriaga Antzokian izango direla datorren ostegunean. Arratsaleko 7 eta tira, Arriaga Antzokia aipatu duzula, gaurko egunez, baina Donostiako Victoria Eugenian abiatu zuten 2003 urtean Leiva eta Iban Ferreirok euren elkarlaneko proiektua, eta badute kantu bat elkarrekin oso ondo letorkigukena edozein momentutan Euskal Herrian bizi garen hoi. Antizikloia. Sentitzen dugu baina guraldi txarra dator astebururako Euskal Herrira depresioa. Lasai, Inigo. Amaiak jolas perfektua ekarriko digu gaur. Itz pasa jolasa. Ikusiko zu ze ondo pasako deun nik irabazten duten bitartean. Bai, risa malefikoa. Inigo, beldurtze ala... Horrek ez du balio, Ostiraletan beldurrak etxean utzi behar dira. Astero bezala gaur Kontxita Beitia eta Marimiu Galderekin hitz egingo dugu. Gai zerrenda luze bezain interesgarria proposatu digute. Eta Angel Kuerdorekin Tailandiara goaz. Bueno, edo Tailandia dator gurera. Eta saio hasteko goxotasun pixka bat ere beharko dugu. Gaurko egunez 2006an Corinne Bailey Rek bere lehen lana plazaratu zuen arrakasta handia izan zuena gainera. Ba, zesango dizugu, martxoak, 5 ditu gaur. Eta ostirala da ongietorri bigarren kafera. Zuekin Amaia Resende egiloz! Kaixo, kaixo! Goiuri ezeiza Arandia! Nere beltxarga lurrera bota duzu. Haze eguna duen hor Goiurik Amaia. Eta entzuleak pentsatuko du gaur ostirala da eta ez dugu Mai Gorostiaga ikusten, arrazoi duzu. Saiatuko gara gure konexioritako bat egiten. Bagoa zuzenean Fierrotako turrera bigarren motoan da Mai Roseti Gorostiaga, Mai aurrera! Arratsaldeon geisten ari gara udala portua oinatira joateko zeren antxe daukau ikuskizun bat ozago jaialdian. Mai Gorostiaga ez dizugu bereziki onden zuten, baina non zara? Zein da zure posizioa lasterketan?
Aupa, ez duzu sinestuko, baino momentu honetan 3 pertsona gaude montatuta motorran. Gidaria ni neu, eta atzean daukat Radio Karakoleko reportero bat. Jon Ardila, ipuin kontalari oso ezaguna, oñatin ipuina kontatuko ditu arratsaldean. Jon Ardila, Radio Karakol, zeintzu dira Kolonbiako ieslarik? Luis Fernando Lucho Herrera, Fabio Parra, Cochise Rodríguez, Nairo Quintana, Egan Bernal, Luis Fernando Martínez, Miguel Ángel Superman López y todos aquellos ciclistas colombianos que van. Eskerrik asko Radio Caracol, eskerrik asko Jon Ardila, gaur ipuinak oñatin, gora osao aupazuek arratsaldeon bigarren kafia! Ba, hortxe dira, Lucho Herrera, Egan Bernal, Nairo Quintana eta Superman López behintzatola azkar xamar antzeman ditugun kolombiarrak lasterketa buruan, Sevillan bizi den kolombiarrarekin dago mai eta oinatira bidean dira, ze bertan gaur arratsaleko 7 izango dute, ahoz-aho jaialdiarekin aurrera egiteko aukera. Haze jaialdi puxka, eta hemen ari gara ikusten, planifikazio guztian, zenolako aukera pila dauzkagun. Tira, ea aurkitzen dugun, Oñatiko gaurko emanaldia, Oñati erakusketa aretoan, arratsaldeko 6etan izango da emanaldia. Gaur da martxoak 5, ez hori otsailan dago, ez? Gaur da martxoak 5. Ui, ze liada martxoak 5, bai ondo, arratsaldeko 6etan, hortxe daukazue. Baizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 176 ditu, arratsaldeak 4 eta 11 minutu, martxoak 5, guk ostiral arraro xamarra, bueno, batzuk eta besteak, ez daukagu oso ostiral orekatua esango dugu, baina pres gara zue guztiekin gozatzeko, eta hau, ziklismo lasterketa bat bailitzan kontatzeko ere, egiteko moduan. Bai. Ongi etorri bigarren kafera. Nork ez du ezagutzen kantu hau? Zuk ez da maia? Bai, Gaurko egunez, 1970 urtean jaio zen Jon Frusciante. Red Hot Chili Peppersarreko gitarjolea, gero bere ibilbidea bakarkara egin duena, baina abesti honetan bereziki arrolako gitarra solo soil minimalista eta edarra egiten duena. And if you want these kind of dreams, it's Californication. Uste dut baten bat siesta botatzen ari zela gaur, It's understood that Hollywood sells Californication. Hey, El Sergeant Barrow, while to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore softcore. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Ez dugu inork eskatu nahi, idatzi digutela hainbat entzulek, eta zer gertatzen da, arraroa, zergatik, bueno, besterik gabe, bazkaltzen ari ginelako, eta bazkari izorratu zaidalako pixket. Fresak agamiltzan, azkar xamara zinez jaten, eta baina, goze naiz. Ze onomatopeia egokiak erabili dituzun. Pixet azta potroa naiz, eta... Txokolate daukat eta kafea, ze gaur hili kafeak harri digute. Bukatzen ari zen eta joakin etorri da segituan, esan du, tori. Eta maite duten tarteari heldu behar diogu, zuek zuen maite dutak kontatu nahi badizkigu zuen, badakizue, 6-8-8-7-2-4 WhatsApp edo Telegramen, egon zule batek zaizu, eta Telegram, bale, bietan. Edo SMS-a. SMS-a, arazorik gabe bai, oso pintaxak gara gu ere. Batzuk beste baino gehiago.
Arkakuso Dionigo Juri bezalakoa naiz, txokolatea bai, kafea ez. Ze ona. Nik uste nuen Arkakuso kastelenan kafe hartzera torri bartuela. Hemen kaferik hartzen ezpada, ez dago gonbidapenik. Bueno, venga, bai. Angel Cuerdo sartu zaigu estudioan, ondo itxiate Angel, fresko dago gorta, bultza hor, bai. Hori da. Eta jartza iten nahi duzun tokian. Esan dakoa maite duten tarteari heldu barko diogula. Amaia, prestatu alduzu zure maite duta? Bai, atzotik dakat prestatua. Ui, ama. Bai. Gaur ez dago improvisaziorako Ui, bai, sorpresa. Bai, nire maite duta, nola, atzo ezin izan nintzen junetaz espeditu, beri dedikatuko diot. Ze junetani, hemen aurkitu bino lehen, gu duela urte asko ezagutu ginen, beha horretakoa da, nilezokoa Eta elkarrekin... Bizilagunak. Ia. Elkarrekin jolastu genuen eskubailoira duela urte deixente. Eta berriro, urteak pasadia, 6 bat urte elkarrekin jolasten ez degula. Eta ikusten geha, ondoko errekoak geha, bino, Elkarrekin edo elkarren aurka? Elkarrekin, ekipo berean. Elkarrekin, getekin. Vale. Ez, hori, binoi aurte deixente, igual hainbesteko harremanik ez genekola, eta gutxio, igual egunerokotasun baten barruan, edo. Eta, oso polite izan da berriro elkarrekin egotea, eta, maite dut berekin berriro elkartu izana, eta maite dut bera. Atzo negar egin zuen, gaur egingo du. Gure entzuleek diote, ez dakizu zer da nona, kafeak gehi txokolatea. Dio, Jon Lizek eta River Rockek, bai, gehi bat. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nik maite dut ez daukat. Maite dut ez? Bai. Zein da zure maite dut ez? Zan dizet gaur ostirala eta ez dela ostiral oso ona. Nire maite dut eza da. Ez da egit zuen noiz bait pasa zaizuen, agian adibidez azterketa garaietan eta atope zabiltz eta oso urduri eta azkeneko azterketa egiten duzu eta plum, ziplo, gaixotzezea edo triste jartzezea edo danadalakoa, baino zure animoek egiten dute lurrera. Bani atzo urduri neon, kontatu genuen, irratean urduri neola. Eta zan urduri eta poxik eta motibatuta, baino urduri. Eta ja, urduritasuna pasa zait, eta gaur nao lo. Eta triste. Triste zaude? Gaur nao egun tontoak izaten dira. Bai. Venga, entzule batek bialdu digu maite dut bat. Maite dut nire lagunak gauzak lortzen eta oroar beren arloan eta beren mailan izaten ikustea. Eta beste batek maite ditut ostiral eguerdiak, asteburuaren ataria data. Eta beste batek nik maite dut Goiuri. Gorka txaketero bazea, oren dela bi aste ni maite ninduzu, noren Goiuri, alegia, denok maite gaitzakezu, baina astero bat desberdina ez dakit nik oso, tira. Goiuri. Eta... Banoa nire maite dutarekin lasai. Vale. Tristeza da pixka baino, bakarrik sentitzen zara? Ez, jende asko zaudete eta... Bada o bakarra puntu bat igual. Pixka bai. Song to sing when I'm lonely, Jon Frutziante. With these faults and you make me a baby, faking a movement by no one seeing it. No one always finds peace strong. No one chooses to beat my pride down. Symbols pierce right through me. People fail to be drawn up. Some like to fade, accumulate. Loving pain. Niri gaur nazez eskit bi maite dut. Maite dut, eta gainera maite dut honekin Goiurik bat egingo du. Maite dut Berastegiko herria. Eta maite dut musika zuzenan ikustea. Eta gaur arratsaldean hemen bukatu eta korrika joan barra daukat Berastegira lan egitera kontzertu batean. Eta beraz Berastira joango nahi, Berastiko jende ikusiko dut. Eta amak zuzenean ikusi eta laguntzeko aukera izango dut. Eta hori asko maite dut.
Aite duzu zenean gertatzen da nila oro. Sorte duna zu. Bai? Gutxi ziendo amaken inguruan, baina ze proiektu polita. Bai. Eta entzule batek dio, musika zuzenean gehi mila. Eta beste batek dio, dana gezurra inigo, tolosar batek ezin du tolosa ez den herri bat maite. Gauza bat esango dizuet. Daukazue, amodioaren oso pertzepzio zaharkitu Bai. eta posesiboa. Pertsona bakarra, jabe, egunen baten egin behar dugu saio bat, maitasun anitzari buruz hitz egiteko, maitasun askiari buruz hitz egiteko, nahi baduze poliamorrari buruz hitz egiteko, gauza asko maitatu daitezke eta gauza asko maitatu daitezke batera. Baita pertsonak ere ez pentsa, Eta baita herriak ere. Eta sorpresatxo badaukago, ze... Maigorostiaga ez da gurekin gaur, baina bere Nike Fuse'a bidali digula uste dut. Entzun. Nike Fuse. Bueno, ekipo eta entzulek, gaurren naiz egongo zuekin, lanpetutan abielako, baino bai okerketa lanean ibili naiz eta ikerrez banago gaurko Nike Fuse'a presdakat. Edo hobeto esan da, Nike Fuse sorta. Edo hobeto esan da Nike Fuse txorta. Txortaka tilu. Bueno, oso poliamorosoa. Txortaketa orokorra izan dugula eta, nire okerketa lanean albiste batzuk ditut. Alde batetik, Donostiko taurinoak oso pozik daudela, berriro ere banderiak jarriko dituztelako. Beste alde batetik, Baske Kulinari Centerrek aprobetxatu nahi du gertu daudela. Eta xiringan ipiniko dute azeituna, antxoia eta piper bat eta gilda moduan jarriko dute xiringetan, bakuna hartu baino lehen, dosi batekin nahikoa izango dela. Beste alde batetik, bakizu ze bakuna erabiltzen ari dira ilunben, AstraZeneca, nola ez. Bueno, eta oso taurinoak direla, Elena eta Cristina Infantak, ez? Bakunatu direla bere aitarekin Abu Dhabin. Abu Dhaba. Eta zergatik hartu duzue bakuna, eta Elenak esan zion, nos las ofrecieron y nos las pusimos. Bueno, asuntoa da, bere seme eta alaba, Victoria Federica eta Froilán, kotxean, atzo, Guardia Zibila kontrol batean gelditu, eta kokaina positibo eman dute biok, bai Froilán, bai Victoria Federica. Eta Guardia Zibila galdetu baino Froilán, Victoria Federica, baina nolatan? Nos las ofrecieron y nos las pusimos. Gutxi gora bera hauek dira. Eta gero Almeida, Madrileko alkateak esan zuen, esos no son la familia real, esos son la familia del rey. Guain goizean egoen naiz hizketan el Drogas, barrikadako oia, el Drogas Enrique Villarreal, hemendik aurrera, jazta izango Enrique Villarreal, baizik eta Enrique Villa del Rey. Así que argi bili, ondo txortatu, eta bakizue, egia, ala gezurra, begien artean, sudurra. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala bizkarretik ematen dura bankada. Egi guztia esatearren mairi eskatu dugu, nahi duzun egin, baina bialdu guzun Nike Fuse bat zelan aitzakia daukagu kontakatilu jartzeko. Goi hori animatu zaiguta guzti. Kontakizuna kontatzen, kontakataka kontakatilu. Ez bakizunak ez batzen zen, kontakataka kontakatilu. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten.
Inigo Urkulluk entzun du gure barkamena, nire barkamena. Bai? Eta entzun du haserretu garela kontraprogramazioa egin digulako. Eta atzeratu du agerraldia, eta 6etan egingo du. Wow. Ja ez digute kontraprogramazioa egingo esan du, karo, noski, Euskal Herria zai dago, edo, ez, barkatu, lanpetuta dabil, bigarren kafea entzuten, ezin diogu hau egin, 6etan egingo dugu agerraldia. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Eskerrik oska. Eskerrik oska, eske. Nik koska indio txokolateari eta justuko jurik mikorak eskatu dizkit, aztako, harrapatu nozu hor. Ai, barkatu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Angel Guerdo, arratsalde ondo, ongi etorri. Bai, arratsalde noi. Bueno, aipatu dugu dagoeneko Tailandiara goazela, aipatu dugu moto zibiliko garela. Ez dugun aipatu da tsunamiaren kontuek zaildu dutela, jarraian entzungo dugun Angel Guerdoren abentura, oker ez pagara meitzat, Angel. Ez gaude oker, eta nik aibiatu nahiko nuke, nola bai, gure maite dutarekin, bai? Eta nire honen gaurko maite duna, bai, izango litzateke, nola bai, bentan egoera zail batei aurre egin dion jendearitzako dikoa, bai? Nik bentan gora ipatzen ditut eta maite ditut, ez da, gaixotasun baten gatikan, istripu baten gatikan, edo gaur egun ez da, koronavirusak, eta eragin da, nolabait gaizki pasa dutenentzako, eta nolabait horrei aurre egin, eta aurrera atera dinentzako, ez da? Beraientzako dijoan ere maite duta. Eta hori nolabait aldotzen dut, gure gaurko bidaiarekin, gu bagenuen, ametxezko super bidai bat, denbora luzez planeatzen jungilena, eta zeien buruan ez da sartu, ez da munduari bira ematea. Balaxe, nik eta, momentu hortan, nire emazte gaia zanak, esan den, guk ere saiatuko behar dugu, ez da, munduari bira ematen. Eta laxe hon ginen, txamponak aurrezten, eta iritsizan momentua. 2004ko abendu batean, hegazkin hartu, eta zein da bidaiarientzako nolabaiteko epizentro izan daitekena, bidai haundi bat hasi behar dugunean, batez ere hor txartzen direlako, sarritan, oztopa haundi bat izaten dela, bisatuak eta nola lortu, ez da, izaten da Bangkok. Eta laxe, iritsi ginen, gure urtebeteko bidaia munduan zehar abiatzeko gunera, Bangkokera. Eta, baiatuko gea, ez ditugu gauzak aurreratuko, Bangkok da hiri bat, da eromen hiri bat, bidaiari mota askotako topatzen garenak, hortxe badago, kaos han, euskeraz irakurri ezkeo, kaos han, izan ere badagolako kale bat, mugimendu izugarria duena, oso alaia, bizia, eta mundu guztiko bidaiari topatzen direnak, eta hoxe da nolabaituko abia puntua. Zein da nere gomendioa? Bidai luze bat egin behar dugunean, hartu hegaldi merke bat Tailandiara, iritsi bertara, eta han hasi dadila dena, bai? Aurretik enjun gaitezke amesten eta bar, izan ere han dena egin daitekelako. Dena egin eta merke, eta gaina disfrutatuz. Orduan, bertako jendearen gomendioekin, han badode agentziak, nora joan nahi duzu? Joan nahi duzu Txinara, joan nahi duzu ara, bestea, guk antolatuko dugu dena. Utzi ben zure pasaportea, guk egingo izkizugu bisadu guztiak, itxaron, aste bat, bi aste, hiru aste, eta bisadua prest daudenean, bialduko dizugu zure pasaportea, zuk nahi duzun tokira. Eta norbera saiatuko balitz hori etxean egiten, esate baterako jun nahi dezu Bangladeshia. Hasi zaiz, hemen Tolosatikan edo Euskal Herrian Bangladeshiko pisadua lortu nahian. Sekulako dirutza ordaindu, denbora pila bat, eta ez da ordu nere gomendioa, jun bertara, antolatu bertan dena, eta bitartean disfrutatu. Balin badago herrialde bat, turistikoa da, ez dugu ez ezkorik esango, baina turistikoa izateaz gain, bentan deneti daukena, eta sentiaraz ezaituna, bentan esperientzi desberdin berri bat bizitzen aitzara, hori da Tailandia. Orduan, nasi zaitezke, aukera desberdina daude, joan zaitezke iparraldeko mendieta tribuak ezagutzera, joan zaitezke goaldeko, paradisuzko ondartza horietara. Orduan, bakoitzak izango du bere aukeraketa, baina ere gomendiotxoa da, joan zaitez hasi. Bidai bat edarki hasteko, hemen gonekeak eta estresak eta alde batera usteko, hango ondartza paradisezko itako batera. Eta hozkezu, bi aukera, joan zaitezke Pazifiko aldera, edo Indiar Ozeano aldera orduan.
ozeanoak ere aukeran. Bai? Orduan gero, guk alaxe egin genuen, erabaki genuen aurrena, irla paradisiozkoetako batera jutea, bertan, disfrutatu, eta gure gabonak, bai, erabaki genuen pasatzea Kofangan izeneko, izan nahi du, badia, Kofangan izeneko badia batean. Eta antxe geundela, gabonak, mundu guztitako jendea, sekulako giroa, eskalatzeko, pirauan ibiltzeko, snorkel egiteko eta bar, gabonak iritsi zen, eta zen gaizu, eta zero paritu dizakio gure buruari. Barku irtera bat, joateko bertako paradisuzko irloiek ezagutzera, snorkel egitea, eta ara sartu genuen gure barkutxoa, egun osoko plan badazan, iritsi ginen lehenengo irlara, eta antxe uretan geundela, agaitxoak eta ikusten ezu, hemen burak pikatu egiten du, ez da? Ai, ama. Zea garroa. Ai. Zea garroa. Bueno, ez dago, guazen ondartzara, eta argazki ederrak aterako ditugu. Bueno, bai, hori pasata gero, sartu ginen txalupan, eta baten, ura desagertu egin da. Baizu? Bai? Bueno, atera bagizan gero txalupatikan, txalupari bultza egitaz, ura desagertu egin zan. Ai, ama. Eta bapatean, kontuz, ies egin, olatu badator. Eta orduan txikusi genuen nola zetorren tsunamia. Bai? Serio? Bai, izan genuen... Ez dago bireila sei bat angelen bizitzen. Sekulako suerte izan genuen, hartu beharra daukat, batetikan, justu momentu hortantxe, bai? Ura junintzalako, olatoen aurreko resaka, bai? Eta abisatu gintu zelako guia bagindua zenean. Bada, pare bat minutu gehiago, gure txalupa atera ingo zan, eta gur. Wow. Bai? Orduan, zorionez, antxe geundela ez da, bapatean, etorri zen olatu erraldoi bat, gure txalupak eta denak eraman zituen, eta gelitu ginen denak harritu, hemen zer den montre pasada. Lehenagotiken ura pikatzen zuen, ura desagertu egiten da, olatu bat etortzen da, dena aramaten du, eta bertan geundela, bai, gertatu zana ezin azalpen bat eman, bapatean, haiginen barkuetan zeuen jendea salbatu nahian, eta bapatean etortzen da txalupa bat, eta zen, korri, orduan zetorren erraldoia. Wow. Bai, zorionez, korri egin genuen, bai, irla txiki bat zan, gure, Santa Clara irlantzeko zerbait, io ginen, mendiaren puntu desberdinetara, eta antxe salbatu ginen olatuaren gatikan. Bai? Zorionez, dena, urazpen gelitu zan, salbatu ginen, pasabarri izan genuen egun osoa bertan, etorri zan helikoptero bat, esan zigun, txalde aldea, ezin zaituzte egu salbatu, bai? Igo irlaren punturik altuenera, bai? Agian etorri etekerako olatu are erraldoiago bat. Jendea asko zegura larriago batean dago, ezin zaituzte salbatu. Bai? Bihar, honi balimate etorriko da zuren bila. Pasa genuen gaua, denok elkarrekin, bai, egin genuen... Eta nolako gaua pasatzen duzu hori jakin da? Loi nortu zenuten ez? Ea asmatzen dezuen, kizu igande honetan izan zan ilargi betea, ze ilargi zegoen tsunamiaren egunean. Ilargi betea? Ilargi betea zegoen. Bai. Orduan, antxikusi genuen, ikusten genuen, ez da, zeun ilargi betearekin, pasazan gaua, denok elkarrekin, urrengo unera iritsi zan, azkenean eguardi aldera etorri zan barko handi bat, salbatu gintuzten, eta orduan egon zan, gure ezin egona ez da, baina guk, ez genuen hasi behar gure paradisuzko irla hontan, gure urtebeteko superbidaia. Eta, nolabait, hementxe zegoen ez da, nolabait, nere maite dut hori, gora oso zail baten egon ginen, deno dakigu, zen bat, 200.000 pertsona hiltzien, bai? Orduan, gu ere eraman gituzten gero kontinentera, laguntzen egon ginen jendea, batez ere, famili bananduak eta bar, eta erabaki genuen, gure bidaia zin genuela bertan bera utzi. Urtebeteko superametsa genuen, hartu genuen, moto bat, eta hasi ginen, Tailandia ezagutzen motoz. Eta orduan, ez dakit, motoren erritmoan, hango haizea, giroak eta bar, lagunduta, jarraitu genuen gure superproiektuarekin. Oioi purdia dauken. Diote entzule ipuin bat dirudi, bai, egiazko ipuina. Eta abiatu zenuen motoz bidaiura. Eta gozatu ere bai. Eta benetan nire supergomendioa baldin badago munduan motoz egin daiteken superbidai bat, hori Tailandia da. Arrazoi desberdina. Bat,
benetan merkea. Bertan moto bat alokatzea da benetan merkea. Bi, bueno, eguraldi oso ona dau, bai, motoz egiteko, zoragarrioitakoa, ez dakit hortxe, badaukasun Easy Riderren, orduan jartzen duzu Born to be Wild, bai, supera besti horrekin, aizeak, eta orduan jutezea, gu kostaldean hasi genuen, epatuta zeran, hasi daitezkela mendian, kostaldean, gu kostaldean hasi genuen gure bidaia, orduan bagindoa zen gure motoan, Easy Riderren erritmoan, eta pasatako, gabezi eta arazo guztiek aztu nahian, Born to be Wild, iparalderako bidean. Looking for adventure and whatever comes our way. Pentsatu nahi dut, Angel, oraindik gorputza zerbait mugituta, ez? Barruak astinduta abiatuko zenutela bidai hori, eta horrek akaso bereziago egin zuela, are bereziago, ez? Bai, ez zaban bakarrik gure egoera, ez da? Oda, bertako, sensazioa izan zen, iraun zuen, urrengo hilabetetan ere, tsunamia zen gai bakarra, momentu honetan, koronavirusa daukagun bezala, bertan, tsunamia beste konturik etzegoen, bai? Aipatu dut, ez da, 200.000 hildako, ez da kontu makala, eta alaxe, aztu beharra zegoen, egoerari gainditu egin bartzitzaion, eta zero beto, eta alako musika batekin, eta alako toki batean. Eta alaxe, jutezea, ingurune desberdinak ezagutzen, oso gomendagarriak ez da, iparralderako bide hortan, pasatzen duzu berriro Bangkok, Bangkoken, jun beharreko toki bat da, ibaietan, bertako kaneretan egiten diran, merkatu flotantek edo ditzen direna, benetan ikusgarria, koloretsuak, gero noski, ezin ahaztu, el puente sobre el río Kwai, pelikula famatu errabatu zen ingurunea, bertako basoak eta abar, eta gure iparralderako bidean, beste beti ipatzen dut ez da, zer ez tan egin behar, eta nire honek egin dudana, eta nire gomendioa beste edon orkestezan errepikatu, iparralderako bide hortan, erabaki genuen nolabait, ez jutea oiko errepidea jarraituz, eta nolabait galtzea, ez da? Musika eta motoren erritmo hortan. Eta erabaki genuen Myanmarreko muga jarraitzea. Claro, Myanmarreko muga hortan, eta orain ere, oso, berritar iritsi da, ez da? Berriro ere, estatu kolpe bat egonda, berriro ere Aung San Suu Kyi atxilotu dute, eta momentu hartan Aung San Suu Kyi atxilotua zegoen. Eta Tailandian zeuden, mugako hortan, errefusiatuko kanpamentu desente. Gu iritsekin hauetako batera, eta, ginen erreportai bat egiten, Euskal Telebistarako eta bar, eta zegoezu, ze interesantea, Myanmarreko errefusiatuko kanpamentuan sartu, eta beretako jenderekin egotea. Antxe geundela, utzi genuen motoa errefusiatu kanpamentuaren sarreran. Ze ondo, bertako jendearekin hitzeiten, ze jende interesgarria, zenbat gauza ipatzeko, eta batean antxe geundela. Banekin, badator hemen. Aizu, emazte, baina gure ez alda gure motoa. Eta antxe bazijoazten batzuk gure motoarekin. Ai, ama. Eta, zorionez, barkatu, baina gure motoa lapurtzerari dira. Zorionez, bertako jendeak zaizu. Geldiaraz izazue, kuadrilla hori, motoa pertsona hauena da, eta han egonda ere, eta bendan behar handiko jendea, motoa lapurtu ziguten, baina baita itzuli ere. Orduan, ojo nun aparkatzen dezun motoa, eta nun uzten dezun motoa bakarri, zati, jende bentan jatorra izango da, jende atsegina, baino beharra ere hor dago, eta lapurrak ere izango dira. Ze honak, Easy Riderreko musika dan, Ostiral bateko mundial. Goi hori hobeto sentitzen zela ja. Noski. Eski agora, goia, Txokolate pixka, kafea, eta musika topera. Take a load off Fanny, take a load for free. Take a load off Fanny, and you put the load right on me. I picked up my bag, I went looking for a place to hide. When I saw Carmen and the devil walking
side by side. I said, hey, Carmen, come on, let's go downtown. She said, I gotta go, but my friend can stick around. Take a load off Fanny, take a load for free. Take a load off Fanny, and you put the load. Beraz, moto berreskuratu zenuten, Moto Angel. berreskuratu genuen, jarraitu genen poliki, iparralderako bide hortan. Eta noski, Tailandik eskintzen duen, gauzta mordoskaren artean, juntzatezke, antigualeko iria bisitatzen, esate baterako Ayutaia, busezatezke, ez da, budismoaren jatorrietan, bertako templuak, bertako pagodak eta bisitatuz, baina baldin badago toki bentan magikoa, netzako da, iparraldea. Iparraldea, hortxe muga egiten du, Myanmarrekin, Txinarekin, Laosekin, urrezko triangeluare deitua da. Orain dela urte batzuk arte, bentan, nahiko komplikatua bertara iristea, izan ere, ure izan da, opioaren, trafikoaren erdigunea, opio landaketen gatikan, eta honek lagundu du nolabaiteko, ez da, egotearena, bertako kultura nahiko, modu, naturalean mantendua, ez da. Turismoak areagotu egin du, ja ez da guain natural esate baterako, baina ematen du aukera benetan, deskurritzekoa, mendietako giroa, bertako tribuekin, eta netzako, agian ja, neko esplotatuta dago, baina oraindik ere deigarri egiten da, ez da, iparraldean bizi diren esate baterako ezagunenak dira, emakume jirafak, hortxe, koiarek eta jartzen dituzena bere lepoa luzatuz, eta batez ere mendiko paisaiak, da toki zoragarria. Eta hor, badago, Chiang Mai izeneko erdigune bat, baina juten balimazia areago, guendiken ere mugara gerturatuz, hortxe herri txiki bat Chiang Rai izena duna, benetan toki magikoa euskaldunontzako mendia, natura, kultura, dena bat egiten duena, toki oso lasaiarekin, ja, hipismo, kutsu bat duena, eta benetar ematen duen aukera, ez da izango kostaldeko, ondartza paradisiazkoiek, baina mendia bere, edertasun osoaz disfrutatzeko aukera ematen duena, eta ez balin bazan bidei baten hasiera, amaiera eder bat emateko aukera ematen duena. Ze polita ikusten egea, ze polita den. Eizu, eta guantxe esan dezuna oso interesgarria da, ze hobeto gaizki hasi eta ondo bukatu, ondo hasi eta gaizki bukatzea. Hoi egia da. Baina benetan gaizki hasi ala, amaieran gaizkiko hori, animo, gaizki egondare, egin aurrera, munduan aukera bat ez milaka daudelako benetan, pasatze egun horri, buelta mateko. Aizu, Angel Kurroz etortzea, bidaieta zitzaitea edo filosofia zitzaitea? Bueno, Piskaldatuak egongo dia, seguruna. bidaiaren atzean badago filosofiatik zerbait, ez? Asko. Angel Kurdo dauka pedagogiatik, dauka filosofiatik, dauka bidaiaritik, beti dago ikasgairik horren atzean. Ikasgai konkretua gainera, ez uste Angelek uzten dituen ikor ikasi beharrekoak aidiren eta norberak arrapa dezala hemen ikasi beharrekoa, ez etzazu egin nik egin nuen, hau. Zeu pentsatzen zuetorreko ala noiz baita eta kontatuko igula, bidaia hasi izan ondo, gehore ondo, eta bukatu genuen ondo. Bueno, beti izaten dira bidaiak ondo, ez da? Ezken hauek dira, pasartea, gure eguneko bizan bezala, gertatzen dira pasarte onak, ertainak, eta nolabait, nahiko ez genituzkenak, baina gero bigarren buelta eta hori gainditzen dezuen, baizu, haue pasa genuen, guatzaltzea. Ze ona. Eskerrik asko, Angel. Plazar bada Angelekin bidai egitea, baina erronka jarriko diogu, hemendik 2 asteetara, 3 asteetara, ez da noiz dagokion berriro, okerrik izan ez duen bidai bat kontatu behar dugu. Hasieratik bukarara arazorik gabe izan dago bat. Anekdotak Eta ze ikasiko dugu. Egon da dia saltxa pixka. Ez dut ezer esan, egon da dia saltxa pixka. Angel Cuerdo, mila esker. Mila esker zuei. Aizter arte. Aio. I will want to dive beneath the white cascading waters. She may beg, she may plead, she may argue with her logic and mention all the things I lose that really have no value. In the end she will surely know I wasn't born to follow.
Eta entzuten ari zareten hau ez da kasualitate hutsa, Oraintxe kontatuko dizuegu zer dugun egiteko zuekin eta zer duzuen zuek egiteko gurekin. Goiurik zerbait dauka kontatzeko. Zuen postalen zai gaudela. Aurreratu genizuen lehiaketa bat egingo dugula. Zuen postal... zuek bidali postalak eta guk aukeratuko dugu gehien gustatu zaiguna. Ez dakigu oraindik zein izango diren irizpideak. Baina zuek bidali postalak. Astean zehar aipatu dugu, baina bazpade berriz esango deu. Rondilla kalea 15, Tolosa, 20.400 kostapodea. Gipuzkoako hiriburua. Kostapodea? Kosta la kosta zuek bialdu podea bai. Eta gozat esango dizuegu, batez ere, bai, hemendikat, ui postalak diote gure tuitzlariek. Jakizue, postalak bakarrik ez. Azken aldian, kuadroak ere bidali dizkigutela. Didazte ondin gura dutana honni, kafe tematikako oleo artelan hauekin. Norbaitek intentzori balin badauka gu benetan harritzeko, ez dakit, egin ezakezu, horrelako kuadro baten atzekalden idatzi. Eta postaltzat hartuko du, aintzat hartuko du. Eta Arkakusok idatzi du, eta guztakitegia izango dena ez, Goiuriri gustatuko zaio eramango dudan postalaren akonpainamendua. Bai. Postala ekarri egingo dugu, ez du bidaliko. Gure entzule batek egin duena da, zera, autogonbidapen, Badator astelenean Tolosara, ez dakigu ondo zertara, ez digu kontatu orainik, eta esan doa, saiotik pasa nahi dut. Ados, esan digu, kafea hartzera tortzaile. Kafea ez duela hartuko, baina postala dakarrela, eta bide batez, Arkakusoren laguntzarekin antolatuko dugu, gure tuizlarien arteko, ez dakit, saio bereziren bat, edo egingo dugu nola bait. Imaginatzen dut, gure streamingeko pantailan 10 aurpegi, nor baino nor frikiago. Esandakoa bidali zuen postalak eta sartu leian, ez dozketan, leian, ze epaimaia izango da, eta baloratuko ditugu poetika, idazkera, postalaren aukera, originaltasuna... Losintxak, pelota pixkate egiten badiguz, hori ere aintzat hartuko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Haurtzaroko sehaska goxoen zimendu, zenbat abesti bertso eta sentimendu, jaso dugunakutaz asko esaten du, leteren kantetara sordez. Xabier Lete oroitu nahi duen disiplina arteko emanaldia da loreak eta zauriak. Oroitzea ekintza aktibo gisa ulertuta, alaxe diote. Oroitzea lehen beste norbaitek kantatutakoa kantatzea delako, agian baina gaur egun kantatzen duten horien sentiberatasun ahots eta gorputzetatik. Itxasoan urak handi diren, murgildu nahi duteren. Loreak eta zauriak elkarrizketa nabarmena da Xabier Letek beregan bildu zituen bertso munduaren eta musika munduaren artean. Horrexegatik bere sorkuntzaren muinen ere bi esparroetatik heldutako bi sortzaiek egin dute bat. Gure zerupean Xabier Lete bizardun egintzen urtea. Bere kantuak gogoratzeaz gain, bere kantuen eta bere melodien bidez gaur egun bizi dugun jendarteari begiratuko dion proposamena da Loreak eta zauriak
Bertsoz, kantuz eta hitzelauz 70ko hamarkadatik 2020ra, bizitzatik heriotzara, nitik gura eta Xabier Letetik gugana bidaiaraziko gaituen ikuskizuna. Oroituko du entzuleak, abenduaren 4 Euskal Herrian guk ere oroitu genuela Xabier Lete izan ere 10 urte bete zirenaren heriotzatik eta Euskal Herrian arekiko maitasuna eta aitortza berpizteko aukera paregabe izan da. Abenduan abiatu zen loreak eta zauriak ikuskizunaren bidea, akaso lehenagure abiatu zela kontatuko digute, bere sortzaiek. Zarautzen esteinatu eta Usurbil, Hernani, Eibar edota Oiartzun bezalako antzokietan aritu dira, eta martxoan ere badatoz hitzordu batzuk. Sarreran aurreratu bezala ostegunean hilaren 11an izango dira Bilboko Arriaga antzokian, loraldia jaialdiaren baitan. Bertan izango dira, baina ez dira segituan geldituko, ze ostegunean Arriagan badira datorren ostiralean Tolosako Leidoraretoan izango dira, eta momentuz Andoaingo Basteron ere martxoaren 26an izateko plana badute martxan. Ordu bete eta 45 minutu inguruko emanaldia da, loreak eta zauriak Xabier Leteren kantuak izango ditu dagoeneko ardatz, eta kantu horiek elkartzeko, ekartzeko eta gorpuzteko modua libre izango baldin bada ere, izango dira bestelako sortzeko edo sormenerako aukerak ere. Bere bi kantu abiapuntutzat hartutako, 2 bertso sorta musikatu ere agertuko baitira. Tartean, bertsoalari zaharrei eskenitako diskoetan erabilitako doinuetan, kantatutako bertso berriak ere ekarriko ditu emanaldiak. Xabier Leteren eragina nabaria den sormen disiplina ezberdinen erakusgarri. Eta osagai guzti hauekin sukalde lanetan, eskarmentu eta ibilbide handiko lau izan. Antxe egiten dute topo eta akaso norbaitek dagoeneko gozatzeko aukera izango zuen, ezpaita makala orain arte egin duten bidea. Joserra Senperena pianoan eta akordoian hori ere ikusi eta entzuten ari gara, eta Kiko Pujes biolontxeloan eta gurekin ditugun bikideak, Beñat Gaztelumendik hartu du bertsoen eta testuen ardura, eta Xabier San Sebastianek ahotsa, gitarra eta musikaren esango dugu, Senperen eta Pujesekin batera. Xabier eta Beñat gurekin ditugula, bigarren kafeko laborategian, arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Baita zuiera. Arratsaldeon. Ondoltzarete. Bai, ondo. Xabierrek ura utzi duan gure backstagean eta joan da korrika batean, haren bila. Garai batean backstageetan whisky botilak izaten ziren, orain ura, ez dakit nora guazen baina tira. Bueno, Oskailuan badaude gauzak, Bai, gauzak. Oso modan dagoen gauzatxoak. Bai, Instagram eta Twitter giroko gauzatxoak datoz horren parekoa da, ez da? Beno, bikote, irakurri dugu proiektuaren aurkezpenean kontraste ugariko artista zela Xabier Lete eta jakin ere noski badaki akaso entzuleak poeta eta kantaria, sakona eta bihurria, kantu zaharren berritzaile eta kantu berrien sortzaile, poeta modernoen eta bertsolari klasikoen jarraitzaile, izate ugari biltzen zituen beregan eta hurrengo belaunaldietara iristea lortu du. Loreak eta zauriak emanaldiak filosofia horri, azalpen horri, eta ez dakit, Lete poliedriko horri heltzen dio, bete-betean, esan daiteke erpin guztioi heltzen saiatzen dela. Inigo, ja dena kontatu ez du. Kontatuko dugu. Bai, hori da gure asmoa. Xabier Leteren alderdi guzti horiek nolabait azalaraztea, ez? Alde batetik bere disiplina desberdinen lan hori, bai bertsolaritzan, doinuak sortzean, kantuak, literatura, eta beste alde batetik berak ikutzen zituen tematika guztiak bai azalaraztea eta horiekin nolabaiteko historiatxo bat kontatzea. Erpin ugari, baina apostua, ez dakit minimalista dela esan daiteken, Beñat, akaso Leteren inguruko menaldi bat egiterakoan pentsa daiteke, asmo handiagotan eta gauza, ez dakit, neurriz kanpokotan, eta zuek berriz laukotean formato txiki xamarrean eta goxotasun handiz heldu diozue. Ez dakit minimalismo hori akaso ere baden Lete. Bueno, ni bertso mundutin ator eta gure proposamena normalean hau baino minimalista izatea. Baina bai, egia ez dela holtzan jende asko biltzen duen emanaldi bat. Gure neurrira eta ustez Lete guregan sortzen duenaren neurrira sortutako emanaldi bada. Eta alde hortatik pretensioa hundirik gabe, pixkat bakoitza nundigatu zen, aipatu duzu lehenago ere, eta hortik egin genuen gure aitortza, ez geran zerbait izan nahi gabe,
bueno, ni bertso mundutik nator, bertso munduak erakutsi zidan Lete, Xabi beste alor batetik dator, Joserra beste batetik eta Kiko beste batetik, eta, bueno, momentu baten Laurok topo egin dugu, eta geran hortatik saiatuko gera, Lete izan zen guzti horren, zati bat behintzat, islatzen edo, horrikeinu bat egiten behintzat. Dantzara! Eta jendeak ere parte hartzen duzuen emanaldietan, Bai. Batez ere bukaraldean beti berotzen dira, bai. Eta loreak eta zauriak izenburua bitariko xamarra da, Leteren lore bat, zauri bat, diskari keinu iten dio. Emanaldiak erakusten du izenak duen bitarismo edo doble sentido hori. Naik ez da naiz eta izena Beñate jarriztion nik izango ez. Bai, nik ala uste bet. Beti kontatzen dugu ustez Xabier Letek asko sortzen zuela bere zaurietatik, ez? Kantu askotan islatzen dira bere sufrimenduak, bere ezin egonak, eta baita ere noski bere loreak, ez? Bere gauza ederrak. Eta bai, emanaldian bi alde horiek azaleratzen dira, bai loreak eta bai zauriak, bai. Humorea dago, ironia dago, eta bestalde batetiko dramatismoa handiko kantuak ere badaude. Eta, Iñigok lehen esan duen bezala, abenduan estreinatu zenuten emanaldia, eta ze harrera euki du orduz gehoztikan? Hasteko, maskarilen eta distantzi sozialen garaian ez da oso erresa harrera neurtzen, baina, esango nuke emanaldia bera ere azten joan dela saio, gu ere, gure artean eta enpastatzen joan gera, eta, iazko, 2008ko urtarrilean kafe bat hartzeko gelditu ginen Xabitani, oaindikan... Urtarrilean izan zen, Bai, oraindik ezer pasatzen garaian, eta, ordutik ona buelta asko eman dizkiogu emanaldiari, eta, ni harrerarekin oso gustora nago, gure proposamena, ez dakit minimalista aipatu duzu, emanaldiaren hasiera ere nahiko, Lete beraren alde barnerako erakusten dugu hasieran, eta, esango nuke, hala ere, harrera beroa jaso degula, komentarioak eta onak egin dizkidute, ez dakit komentario txarra dauzkatenak ausartzen diren zuzenean guri esatera, baina, bai, harrerarekin pozi gaude, eta, berezikin nik gustora nago holtza gainean, lortu degunarekin, eta bai, emanaldiak ni behintzat bete nago. Horre, aipatu duzu, urtarrilean elkartu zinaten hartakoa, urte eta piku pasada dagoeneko, baina gogoan dut esaterako sare sozialetan dagoeneko prestatzen ari zinetela jakin genuenekoa, eta gogoan dut Joserra Senperenaren txio bat, haren etxean uste dut zela, isatxeko piano batekin eta lanen ari zinaten, eta pentsatu nuen, ez dakit ze egingo duten, baina prestakuntza lan honek ze gozagarria dirudien. Antxel Lauok etxeko salan, gozatu duzu asko proposamen honekin? Bai asko, eta gozatzeaz aparte, nei helduleku oso garrantzitsu bat eman dit urte guztian zehar. Egoera nola zegoen ikusita lanaldetik, eta horrelako zerbait eukitzea, sorkuntza lan bat eukitzea, ez genekin azkenean kontzertuak ingo genituen, ala ez, momentu hartan, hasi ginean, martxoa apirilean, dena guztiz geldirik egon. Baina hala ere, sortzeak eman digun ilusioa eta indarra, nik netzat hoi oso garrantzitsu izan da. Esan behar dut, gure lehenengo bilera programatu genula Tolosako fronton tabernan martxoak 14ean uste, ez? Eta 15ean edo 14ean, eta dudan geunden, gelituko galea, ez? Ez da gelituko. Eta orduz geroztik, aritu ginean hasieran e-mailez eta telefonotik egiten, eta gero ja gudaran hasi ginean saiatzen, eta Joserran etxean, eta bai oso gustora, bai oso giro polita sortu du. Aipatu zu, Xabi, egoera guztiontan sortzeak emandako ase sentsazio hori ez, baina akaso izan da neurri batean aldebikoa, ez? Jendeak esan du, kulturarik gabe nola igaroko ote genuen, pandemia guzti hau, baina sortzaileok ere aurkitu dugu, topatu dugu, sortze prozesuan halako helduleku bat bizi xamarra aritzeko, ez? Bi hori egin dago galdera da. Nik egia esan da, ez da sortzaile bezala edo, ustet orokorrean denei gertatu zaigula, bapatean konturatu gerala gure bizitzaren gaineko erabakiak ez ditugula guk hartzen, kanpotik hartzen direla, eta holako momentu baten, Lete bezalako norbaiten obrara iristea, baina obraia gure, izate kolektibo honen parte den obra hortan murgiltzea,
gaina letek daukan gaitasunarekin, pixkat gaitzari, ezinari, minari kantatzeko baita ere, beste gauza askoren artean, pandemia baten erdian eta norbere etxeko isolamendu hortan, hor sartzea eta horrekin konektatzea uste, denontza dala gauza eder bat, da niretzat, emanaldia bera egiten hasi aurreko prozesua ere horrek egin du ederrez. Momentu baten zentzu bat aurkitzen diozula hor egoteari eta hitzekin burrukatze horri, eta alde hortatik niretzat ederra izan da. Eta gero nibaka sensazio bat, leterekin injusto xamarra gerala batzutan, oso artista seriotzat, oso artista tristetzat hartzen dugu, eta benetan gero bere kontzertu bat entzuten baldin badezu, letek kontzertu hori txistea kontatzen pasatzen du kantu artean, eta sekulako gaitasun dauka publikoarekin konektatzeko, eta emanaldi honetan horri ere leku bat egin genion, ez pixkat, lete haundi eta lete, bada profetikoa, bada tristea, bada, sakona nahi badezute, baina jolastia ere bada, ume haundi bat ere bada gauza askotan, eta horri leku bat egin genion, eta egia esan garai ederra da olako gauzak egiteko. Bada artista sakonaren atzean umoretik beti duela gutxi Anari ikusteko aukera izan genuen eta haren sakontasun eta egoera gogor horietan eta besti jendartean barre beste zuen egiten jendeak, ez? Eta badagolako dualidadea hainbat horrelako artista sakonetan. Aipatu duzu Beñat sorkuntza prozesu hortan ibilitako bide hori, lete zuen gana iristea eta garai hontan iristeak izan duen garrantzia. Baina lan guzti horrek errealitatea ere izan zuen, estrenatu zenuten, abenduan hainbat emanaldi, abendu urtarrilean. Data guztiak buruan ez daukat, alako geldialditxoa egon denaren sentsazioa daukat, eta berriz ere martxoan abiatzen duzuela, eta tartean bada aipatu dugun martxoaren 11ako, datorren osteguneko loraldiako hitzordu hori. Loraldiak ere badu oso emanaldi hontatik, erpin anitzetatik eta hainbat estilotatik uztartuta sortzen den jaialdian, baduzu toki oso berezia eta oso egokia esango nuke ez. Venga, Xavier, bota. Nire naiz inoiz loraldian egon, baino irakurri dudanez eta programazioa ikusten denez, ala dala oso jostatzeko gogoa daukate eta jende alkartzeko eta disiplina desberdinetakoak eta egia esan guk horri begiratu gabe noski sortu duguna olakoa da bai. Gauak zelatan dakusa kontzientzia bilutxi. Datorren asteburura begira zetak izango da loraldien eta baita izea marti hartu. Bide batez, egun hortan bertan, asteazkenean gurekin izango dugu kontzertu akustikotan edo elkarrizketa akustikotan eta, euskal kantu klasikoetatik jazzerako bidea egiten marti hartu bere proiektu berrian. Beraz badu eklektiko xamarretik loraldiak eta eskerrak baduen norbaitek horretarako edo horrelako apostuak egiteko indarra. Antiak zintzilik daude argazkien paretetan karta bat idatziko du. Beñat, leteren ganako maitasuna eta gorroza sentitzen duzula idatzi duzu omenaldiko aurkezpenean. Amorru horrekin adiskidetzeko terapia da emanaldi hau? Nik uste lete dala gure gurasoen belaunaldia niretzat bentsat ondoen islatu duen artista. Eta letere gorrotu ez nuke esango, gehiago da batzutan amorratu egiten gaituela, pixka gure gurasoek amorratzen eta aldi berean maitasuna sortzen diguten modu berean, ez? Eta, nik behintzat leteren obran gehiago sakondu dut aitzaki honekin, eta esango nuke deseinte adiskidetu naizela, asko ikasi detela, eta gero baita ere norbera konturatzen dela bere gurasoen gero tantza handiagoa daukala, eta benetan ez da, amorrua sortzen diona ez dela bere gurasoak dian bezalako izatea, baizik eta bera gurasoen antza hartzen nahi dela konturatzea. Eta alde hortatik deseinte konektatu dut leterekin, eta gero etengabe aipatzen dugu ez, leteren disiplina diferentean lantzeko gaitasuna eta alor diferentetan aritzeko gaitasuna. Uste joera daukagula pertsona sailkatzeko eta esateko lete kantaria zen, edo lete poeta zen, edo lete bertsolaria zen, edo lete ezagik zertzen. Eta ni uste hori kanpotik egiten den zerbait dela, letek egiten duen guztia da letek egiten duena, eta sailkapen guzti horiei ies egiten diez. Eta uste orokortasun hortan ulertu behar degula lete bera ere. Eta, guk behintzat hortik egin nahi izan dugu. Zazpikideko gure sendi arruntean ez aresti zenaren itzen mailupean
Ez Gernikako oiu itoen trukean, Eusko gudariak lehen aldiz entzutean. Guztia aldatu zen gure zerupean, Xabier Lete Bizardun egintzen urtean. Azkeneko urteetan aipatu izan duzu bertsolaritzari ekarpena nondik egin ausartzen ibilizarela, eta behin aipatu zenuen berritasunekin datorrenak nire ondoan izan dezala Dakarrena garatzeko espazio bat. Agian Xaierri galdetu beharko jo, Dakarrena garatzeko espazio hori topatu duzuen lauen artean. Barkatu ez dut. Etzan galdera erresa, nik entzun diot eta enuk errepikatuko, Gaina pentsatzen beñatzen zazala eta nahiko lasain egon. Ez beñatek aipatu izan dula azkeneko urtetan, bertsolaritzari ekarpen berriak egiteko, nola ekarpen berri horiek, nola egin hausnartzen aritu dela, eta behin aipatu zuela berritasunekin datorrenak nire ondoan izan dezala Dakarrena garatzeko espazio bat. Berritasunerako espazio bat izan da zuen lagun artean egin duzuen hau? Ez dugu hortan pentsatu. Pentsatu dugu nola justizia egin Xabier Leteri eta nola aritu alik eta hoberen gu elkarlanean. Beñak eta biok aspalditik ezagutun dugu elkar, gauzak txoak ditugu elkarrekin, baina ez inoizola gauza serioa eta gehiagi pentsatu gabe berehala arkitu genuen bidea. Saiatu gea nolabait kantuak dira, horiek dira. Xabier Letek egin zituen eta horiek ez ditugu aldatzen. Hau da, hitzak, Xabierrekin dako hitzak horiek dira. Eta musiketan ez dugu ere gehiegi, nola san, gureak egin ditugu kantuak, baina olako ariketa berezirik egin gabe guazen kantu hau ezagiz estilotara eramatea du. Bueno, olako zehose badago, baina oso tanta txikitan, ez? Eta beste aldetik nahi genuen bertsolariak nolabait kontekstua jartzea. Eta kantu horiek izan da ere beste leku batzutara eramatea, edo kantu horiek ematen duten erantzunei nolabait galdera egitea, ez? Eta horrekin jolastu dugu bizkat. Musika konpongeita horiek egiterako orduan, eta ipatu duzu ez dela ikargarrizko asmo handia izan, honi ez da gize txiri buelta, eta respetu desente egonda, abesti originalen jatorrizko bertsioi, baina taldea erosatu hartzen duten, eta hor Joserra eta Niko izan dira, piano eta txeloan, aipatu dut, akordeoia eta pianoan Joserra eta txeloan Niko, zergatik euren gana eta zeren bila, ez da egit, hau Xabierrek edo Beñatek erantzen duten. Beno, Kiko ez duen ezagutzen, eta Joserra eta Beñat aspalditik bai, hontan pentsatzen hasi nintzanean argi neukan Xabier Letek behar zula bertso mundua ordezkatuko zuen norbait ikuskizunean, eta Joserra ere aspalditik ezagutzen duen, eta banun berarekin gauzak egiteko gogoa, eta biekin harremanetan jarri, eta kasualitatez biak letezalea amorratu ez dela esan zidaten, eta bide honetik guaz. Eta laugarren hankaba behar zen, eta bai pentsatzen nuen oso ondo sartuko litzatekeela soka instrumentu bat, eta txeloa baita ere Xabierren kontzertuetan oso presente egoten zen, eta Kikorekin harreman egin genuen. Kiko katalana da, ez duen ezagutzen Xabierren musika, baina berehala umurgilu zen gure mundu hontan, eta hain uste dut Xabier Lete zale amorratua dela baita. Hala ere, Kikok urte batzuk badara matzai barren okerez pagara, ez da, katalan izan da ere. Akaso horrek ere eman dio, ez dakit, freskotasun puntu bat proiektuari denak oso letezaleak izan da, kanpoko musikari baten ikuspegiak Beñat, akaso arindu du pixkat asmoa eta gauzak egiteko modua. Bueno, Leteak gauza bat eta arazo handi bat baita ere. Eta da, erraldoi badala, eta 10 urte asko dira, Lete falta dela, baina aldi berean oso gutxi da pixkat distantzi batetik begiratu alizateko. Eta gainera uste badagola, belaunaldien artean ere joera eukitzen dugu konparaketak egiteko, eta beti esaten dugu garaizarrak hobeak izan ziala, hala ematen du. Ematen du Leteren belaunaldiak egin zuen hori, geroko belaunaldiek ez dutela errepikatu. Eta, pixka badago, ez, olako konpleju puntu bat, olako ukiezintasun puntu bat, ez berak bere buruari emandako baizik, eta, igual gero etorri gehanok eman dioguna. Eta nik uste, Kiko bat egoteak emanaldiari lagundu diola, horrekin puskatzen, errespetuz begiratzen bai, baino beldurri gabe begiratzen Leteri, jolaseako, beste puntu bat ekartzen.
Eta, bueno, alde hortatik uste Kikore aportazio musikalaz gain, ideologikoki eta, bueno, sentiberatasun mailan uste importantea dela. Bihotz berotasuna izaten da motza. Aipatu du bainatik Lete erraldoia dela, Xabier. Kokiltzen du horrek, errespetu puntu bat sortzen du baitzeakoan? Bai. Argita garbi erantzun. Ni lehenengo kontzertan oso urduri neon. Ensaiotan eta prestaketan oso gustori bili naiz, eta kantuak hasiera izan zen, beida, nik oso azkeneko urtetan tokatu zai Xabier Leteren kantuak abestea, eta oso gustora sentitu naiz beti, eta pentsatu, hauek, zehozen nahi horren inguruan. Eta prestaketa lan bai oso ondo joan zen eta oso gustora. Baina izitsi zen lehenengo kontzertua emateko momentua, eszenatoki atera gitarrarekin eta ordu baina baitu nula Xabier Leteren erraldoitasun hori aurrean, eta ni oso txiki jasen ditu nintzen. Eta, beno, pixkanaka humiltasun handiaz, nire txokotxoa indetela uste dut, hor emanaldian. Irakurri dugu eta aipatu dugu, ez dugu oraindik ikusteko aukera izan, ordu eta 45 minutu inguruko emanaldia dela, ikusi duten batzuk kontatu digute, oso azkar pasa zaiela eta oso arin pasa zaiela, baina hor badago ordu eta 45 minutuko emanaldi bat, badago, aipatu duzen bezala, ez, arlo askotan eta sakontasun handian sortu duen gizon baten lana, ez, eta zuek bertsoa eta musikaren bitartez osagai askoz gehiagorik gabe kontatzen duzu hori, eta hala eta guztiz ere jendearen iritziak, gu jaso dituguna bintzat, gauza arindoa da. Nola egin duzu hori, bainat? Nola lortu duzu hori? Usted beraiek galdetu beharko zaila. Guk irail urri aldera ja ensaioak egiten hasi ginean, lehenen gauzen genuen errepertorio bat osatzen saiatu, eta Leteren ze kantadian nahita nahi ez kantatu barrekoak. Eta esango nuke, hasierako errepertorio horrek 4 ordu igual izango zitula. Leteren obra ere, bera bezala erraldoia dalako. Eta usted lagundu digula pentsatzeak hau ez dela Leteri egindako omenaldia singularrean esan da, baizik eta oain gauden lekutik eta bakoitza dagoen, toki txiki hortatik begiratzen diogula Leteri eta bakoitzari gustatzen zaion hortatik egingo diogula omenalditxo bat edo behintzako gogoratzeko ekintza hori, eta ez dakit nola esan, bakoitzak bere buruarekin zintzo xamar jokatu nahi izan dugu, eta bakoitzak nahi degun hori egiten saiatu gara. Eta uste publikoak ere hori dala jaso duena, ez? Gauza hundia izan gabe, badaukala bere mimo hundia, bere kariño puntu hori, eta uste publikoak horrekin bat egiten duela. Beno, esan dugun moduan, hilaren 11 datorren ostegunan izango zarete Bilboko Arriaga Antzokian, Loraldia jaialdiaren baitan, ostiralean, hilak 12 Tolosako Leidoraretoan, eta hilaren 26an Andoaingo Basteron iritsiko dira data gehiago, eta programatzaileak entzuten baditugu, animatu eta jo beharreko tokira, kakapila bikote, ea zuarteri badugun eta harrapatzen dugun baten bat, aitzaki gutxi daukagu. Tolosarako sarrerak geratzen ote diren begiratu beharko dugu. Bale, ointxo hartan. Ziragoaneko galdu duzu eman aldiren bat, sarrerekin erlaxatuta. Momentuz eta gaur arrasaleko 6etan jaurlaritzatik kontrakorik esaten ez diguten bitartean, Eusko Autonomia Erkidegoan behintzat, Bilbo inguruko herritatik joango zarete Arriagara, Tolosarekin mugakide direnetatik Leidoraretora, eta Andoainek ere baditu beren mugakideak, desente batzuk, eta haiek ere izango dute Basterora joateko aukera. Gonbidapena luzatuta, eta eskerra zue bioi Beñat eta Xabier, plazer bat izan da. Zuei, eskerrik asko. Itxasoan urak haundi dire, hurbildu nahi duten entzat. Gure herriko lanak haundi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gauden entzat. Itxasoan urak haundi dire, hurbildu nahi duten entzat. Gure herriko lanak haundi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gauden entzat.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia. Juliet naiz, Pauline eta Juliet bikotekoa, eta orain orkestuko dizuet borrokatu eta eman kantua. Beraz, kantu horrek aipatzen du emaztetasuna, ala nola belaunaldi transmititzen den emazte baldintza hau, nola sentitzen garen ere emazte gizartean, eta Madi Sarasuak beraz idatzi dizkigu hitzak. Iker Laurobak idatzi digu musika, eta gero aukera izan dugu Izaro kantariarekin abesteko kantu eder hori. Zituen gerlan gusia eta utza, auzolana etxaldea legezaren eriotza. Guk orpairatu zituen meseria eta bortxa, zaintzailea babeslea langile goxoa irosa. Gure familia naiz da, neoiz ez egin aitortza. Gure amatxi izan zen, eskua eta bihotza. Zuen gandik jaso ditut, horixe da maitasuna. Borrokatzeko indarra, taimaiteko gaitasuna. Keep calm and bigarren kafea.
Ui, zegiro hartzen ari da, no? Arratsaleko 5 eta 20 zuzenean ari gara, bigarren kafean ostiralari buelta ematen ari gara, pentsa, Astelen kolorez hasi dugu ostirala, eta ari da ostiraltzen pixka bat. Eta are gehiago ostiraltuko zaigu. Ui. Eta ez da gito ondo zergatik, ze Amaia Resendek esan digu, nik lehia daukatzu entzat. Eta ez da git gehiago. Amaia, zin, martezu gurekin. Ni gaur etorri naizen zola nahiko ostiralkutsuakin. Etorri zea Twitchlariek esaten duten bezala saltxera. Saltxera. Saltxeo! Ez da gizet Twitchlari dauzkagun gaur entzuten, lehene ikusi ditut hemen River Rock, ikusi dut ari zela Arka Kuxo, Gorka Sant Esteban, ari zela ez da gite, Markok idatzi digu, bueno, Kontxita Beitiarekin, eta Mari Migalderekin akaso, lapurtar bat eta zizigin behar. Marko, asmatuko duzu zeinetaz ari garen. Beraz, zuek gurekin parte hartu nahi baduzue, lehiatu nahi baduzue, bueno, hemen Pikachu batzuk zaretela badakigu eta gu ere bagara. Baina, tira, Maia, zuk esango duzu. Bai, hori da, nik prestatu dizuet lehiaketa bat, hitz pasa, lehiaketa, eta nik emango dizuet definizio bat, eta zuek asmatu beharko duzute, ze hitz, esaldi, bueno, ikusiko zuen. Baina hau zer da, zerketa edo jolasa? Ez, jolasa, lasai. Baina, bueno, nahi galtzeatzea gustatzen zakizue, baina, bueno, galtzea. Pero ez nire, atzoko saioan, esan un akelarre goiurizketan hasi aurretik, eta zuk Amaia gaur ikusi duzu, hemen denek, eizi, berdintxu empate ez nik, eizi. Hogeita la ordu damakizki, kontu horrekin. Eta azte buru guztia pasakoetu. Ui, luziengo zaizu, azte buru horrekin ikusiko. Hori, prestatuet jolas hori, gaur enekalako kokoik txapa mateko, bueno, bakizuten egitea pila gustatzen zaitela, baina... Hola, orduan, bueno, Twitchlariak ere, gonbidatuta zaudete parte hartzera, eta, bueno, zuek nahi zuten bezala, nahi zute izan ekipo bat, eta asmatzea guai, edo bestela bata bestearen aurka, zuek ikusiko ez zuen. Bata bestearen aurka ez da? Noski. Duda egitea ere, Amaia. Bueno, orduan hasiko geha, oze. Bai? Ados. Vale, bueno. Gauza, kontatu behar dizuegu. Hain sekretua da gidoia, nik bakarri dakidala dagola. 3 izkirekin audio bana, hemen nabil DJ lanetan. Eta ezakizu ez da ze audio dien, claro. Ez. Seguro badakila eta ja ventaja. Bueno, nik ez diot esan behintzat. Abantaiarekin hasi da. Goiuri Pikachu. Bueno, venga, Atxiko gata ikusiko dugu, nola di joan. Vale? Nola, lehenago erantzuten duena edo rebote o nola inbar du? Txandaka, ez. Nik ingo nuke, lehenago, lehenbiziko zuri okurritze bat zaizu botatze badezu, botatzen dezu, eta ez badezu asmatu, goiurik dakau beste aukera bat. Vale. Eta pio bat esaten badugu, zuke ingo duzu epaile. Edo, bueno. Ez, bale, ondo. Barkatu deskonektatu indet eta... A ver... Ara bestia. Ghostin! Ternura jo naiz. Aizu, hasi da jende arabiltzen ternura joan naiz? Bai. Edatzen ari da, Goiuri? Bai, oso ondo. Iritsi zait pare bat ogitatik? Wow. Oida asko irezula inigo. Nek, ez. Hasi. Ados, vale. A ver, lehenengo izkia, izkia da. Ondo. Izkiarekin hasi edo izkia dauka. Bi gauzak? Edo zer gauza. Eta definizioa da, inolako muga edo ordutegirik ez geneukanian, poteatzen ari ginela, etxera goiz joateko asmoa genuela adierazteko erabiltzen genuen esaldia. Naiz eta, normalean, urrengo goizera arte geratzen ginen. Esaldi hau behin eta berriro errepikatuta. Nik badakit. Nik ez. Esango juri? Azkenekoa eta etxera. Irua daude. Ez daude, 2, 3, 4. Vale. Ados.
Baina hori arekin aztezan, azkena, etetxe. Ez genigok ez du inoiz esan azkena Ez. Nik jendea joaten denean, bakarri gara izan. Venga, aurrena. Beizkiarekin, keep calm and... Bigarren kafea. Oh, ostia esker. Twitchlariak ez dute ulertu. Marko, a ber, nik esango ditut hitzak A, B, C, D horrela. Orduan, definizio bakoitza da izki batekin doan hitza edo esaldiarekin. Bai, baina esan duzu A eduki ezakela eta Marko esan du gau pasa. Ez, baina, bueno, ez esan nahi dut. Gau pasa, claro. Bueno. Bai, barkatu, barkatu. Lasin, Marko, astelena dauka mainek. Venga, urrengoa. 1976ko beldurazko filma. Barkatu, zein da izkia? C. C de casa española. Vale. Bueno, hori, 1976ko beldurrezko filma. Stephen King idazlearen eleberri batean oinarritutakoa. Brian De Palmak zuzendutakoa. C. Venga. Zerekin hasten da eta hitz bakarra da. Karri! Nik lehenago. Baina Marko idatzi du. Bai, Guk baino lehenago. Irakurin dezu. Bai. Ze trampa! Baina ez, nik esan nahi nun karri, baina Marko esan dulako. Marko irabazi du hau. Bai, ni esatea jun, Baina zuk esan baino lehen Marko esan du. Inigo, naiz eta beak esan duen Markorena da puntua. Hori da. Alare, bion artean Inigok dio Markok. Baina ez, Marko, nik zuri irakurrita esan dut, eta zintzoan iz. Vale, horrengorako audiotxo daukagu, ez da? Bai, baina hori indik ez jarri. Vale, zuk esango jazu. Bueno, erantzuten dezutenian jarriko dezutik. Erantzun ostean? Bai. Vale. D, itzkiarekin hasten da. Bai. Zein ziren errenderian dendari bazekiten josten, baina ardoa edaten hobeki? Iru Damatxo! Donostiako Iru Damatxoak! Oso ondo! Nik esan dut lehenago, baina eta gainera derekin osoa. hasten da. Damatxoak? Baina da, Donostiako Iru Damatxo. Ze pikatizea. Ainaizia... Ui, txistu horiek. Donostiako Iru Damatxo Errenterian dendari. Oazten horrenaren bila. A ber. Olatu aparrean nabiela. Txampartu dut. Izkiarekin hasten da. Euskara eta gaztelania nahastean sortzen den hizkera. Euskainol! Osongi, bine ze askaz biltzaten. Euskainola, hola, pixkat informazio pixkat eukide ezazuen, bereziki 20. mendeko azken hamarkadetatik ona zabaldu da, eta 20. mendearen azken urteetan sortu zen hitzabea. Ez dago Euskaltzaindiaren edo Espainiako Errege Akademiaren, osea, larrae, araututako hitzetan, pero asko zabaldu da hitza. Ez da erderaka da. Hau da, ez da beste hizkuntza batetik hitzez hitz itzulitako esaldia. Adibidez, te echo de menos, faltan botatzen zaitut. Hori gaitxik izan dago. Hori erderaka da bada? Hori da. Bai. Zure falta sumatzen dut, esan beharko genuke. Eta naiz eta ez den ez hizkuntza ez ninguna cosa seria, euskainola gogo eta askoren gaia izan da. Por ejemplo, Enrique Egnor hizkuntzalariak egin zuen fenomeno honen inguruko gogoeta edo zaldieroak ere landu du bere lanetan. Hanna Lanto hizkuntzalari finlandiarrak barkatu, ere euskainola ikartu zuen doktorego tesian, en plan fenomenoa en general. Barkatu, ondo ari zara. Zalantza egiten dut ironiatik ari denara, ez? A ver... Eta ez pentsa, euskainola bakarrik existitzen denik, iparraldean ere fenomeno hau ematen da, baino, pero frantsesarekin. Eta naiz... Frantzeuskera deitzen zaio, ez da? Epa, eta naiz eta ez duen, hola izen ofizialik edo, bueno, frantzeuskera erabiltzen da izen dutzeko, baina, bueno, zemak izan. Pero, bueno, bakizuen nork erabiltzen omen dituen naturalago horrelako hizkerak? Pues, Euskaldun zarrek. ¿Qué os parece? Ui, txika. Egia dela uste zue?
Akabáramos. Baliteke, bai. Ui, zeina bertxio hau? Urkorena. Urkorena? Bai, eusen. Ze konponketa kuriosok. Venga, guazen urrena bile. Bai. F izkiarekin hasten da. Hiru aldiko dantza bizia, herrikoia. Fandangoa. Baina utzi merda bukatu, Ez. Ze, izpasa hola da, beak galdera bukatu arte ezin dezu esan? Nola ez? Nola da? Noski. Ola ingo dago hemendik aurrera bazpada. Vale, baina honik esmatuet. Ez, barkatu. Apuntatzen nahi da. Nire bai, baina... Eta zuk bukatu... Vale, hemendik aurrera horrela ingo dugu. Baina honek ez du kontatzen. Nola ez? Bai, kontatzen du. Inork ez du esan horrela zen iglegea. Itzpasa hola da. Barkatu, itzpasa non egiten da? Leku guztitan. Bai. Nire kaskota jolaz dut bino, ez dakit, igual badago araguari, baina ez dugu azaldu. Baina ez dugu azaldu, Goiuri, ez dugu azaldu. Ez pikatu, Goiuri. Hortaz. Zu bazenek edo nike, bai. Zai izan manintza asmatuko nuken. Lasai irabazten zoaz, fijo, Goiuri. Ez, ni iru tapea bi. Ez, bita bi, ze honek ez du kontatzen. Iru bi. Bita bi. Bueno, hemendik aurrera esango bat bita iru, eta orduan zuek aldezu de erantzun. Ados? Venga. Lasai. Pikatsua da. Venga, horrengua. Baina atzokoan gatik. Zorriazu, atzo lapurtu zeniatena. Utziko jozu mesedez jarraitzen. Noski. Goizean G letrarekin. G letrarekin. Hasten da edo badu? Hasten da, esango dizuet. Badu beste goza da. Goizean, iratzargailuak jotzen duenean, gehienok egiten duguna, ohetik ateratzea ekiditeko. Bat, bi eta hiru. Gelditu, iratzargailua. Ohetik ateratzea ekiditeko. Igual zuek etzeate normalak, baina jende normalak. Arraxi egin. Sinonimo bat esango dizuet. Ados, baina Goiurik ja erantzun du gaizki, nahitu bat zeit. Zer esatez? Atzeratu. Hau da, euskera Android daukagunok ikusten dugun gogorarazi, ez? Geroratu. Oso ondo! Eta jartzen du, bai. Gibelatu edo geroratu. Gibelatu Markok esango luke, gorrotu. Bai. Markok inigo zurekin niz. Hau Goiurik, iru. Urrengo izkia, H, ere, eske, vale. Hori da H. Osondo, segi. Bueno, hitz guztiak hasten dira hitzarekin. Osea, izkiarekin markatu. Vale? Hola, prista bezala. Eta hau da. Atzokoa astean bukatu zen egunean. Eren egun. Epa, bai? Baina ez ditzan bate eta hiru. Pero bueno, bai, bukatu dut. Bale, baina horre bali badu besteak, bai. Ez? A ber, mesedez. Lau iru. Venga, ba. Nola zen, atzoko astean bukatu den? Atzoko astean bukatu zen egunean. Eren egun. Gertatu zen ezakitzer. Ez dut ulertzen baino, bai. Atzoko izanen bukatu intzan eren eguna. Atzoko eguna astean bai? Bukatu zen egunean. Eren egun. Ja, deklinota dago eren egun kuadratzeko. Nik erraxago ulertuko nuken atzoko astean bukatu den eguna. Eren egun. Bueno. Baina, tira. Bueno. Eren eguna, edo. Ados, ondo. Aurrera. Tikis. Izkiarekin. Titanic ondoratu zen. Honekin talka egiteagatik. Izeberra! Ez dut esan. Egia da. Baina bien artean nik izan dut lehenago. Baina ez dut esan. Lehen ere bat biru ez du esan. Venga, vale, dago
euskera, osea, euskeraz den hitza. Izotzarria. Eske ez dakit. Nik dakatena... Asmatu indet. Nik dakat beste bat, apuntatua. Orduan. Hau inigontzat. Bai, bale. Oso ondo. Bine itximarra zuten nik esatea bat bita hiru, Egia da. Bestela hasiko naiz puntuak kentzen. Bueno, venga, ba, urrengoa. Launa guaz. Jotarekin. Nola ez? Fantangoa ez da. Ez da, asmatu dut, oaindik zuk pentsatzen hasi aurreko, aurretik. Eske... Venga, ba. Oaindikan, osea, izki asko falta zizkigu. Orduan. Jotarekin. Pluralean, zerbait ospatzeko ekitaldiak. Lan egiten ez den eguna, edo zer eginik ez izatea. Goiurik inigori askotan eskatzen diona, edo koronavirusak ospatzen utzi ez diguna. Bat, bi, ta hiru. Jaia zen. Jaia zen, lehenengoa zen ospakizuna. Bos lau. Osongi. Eta inigo horretik, une honetan. Bostetan laukoa markara joan. Eta Markok ere esan du, eske ezin dut ikusi definizioa eta... Jai eguna erantzun zuzena da. Ez, balio behar du gauza askotarako, eta lehen irakurri berriro. Bai. Nik ez dizkiot inigo jaiak eskatzen. Ez, eskatzen diozu jai eguna, baina pluralean zerbait ospatzeko ekitaldiak. Gero, lan egiten ez den eguna. Edo bestela jai eskatzen diozu, eta zuk jai daukazu, jai eskatzearekin. Venga, ba, urrengoa, K. Beste zerbait edo norbait salatzen duena, batzuetan kutsu negatiboa eta nahi baino jende gehiagok duen ezaugarria. Guri asko gustatzen zaigun hitza. Gure maiteak eskaintzen digun programaren sintonia. Kontak! Ez du esan! Barkatu. Bat, bita, hiru. Kontakatilu! Baina goiurirentzat da aurreratzeagatik. Bosnako berdinketa markea joan. Bueno, hemen sintonia jarriko genuen, baina lasai inigo oso kontzentratu azaude jolasean, beraz... Karakalari, kontakatilu, karakalari, kontakatilu, karakalari. Hori eren ere kontra, egon behar dut, audietaz pendiente, erantzuten, oski, ez nago eguneko unean, ez dago mindfulnessik. Bueno, urrengo izkia, L. Naiz eta korrupzio kasuek izena zikindu dioten, Gipuzkako herri oberenetako baten izena. Bat, bi, ta hiru. Lezo! Bai! Juni nahiz galderatik. Beti modu aitzakin bat motu. Bai. Audioak diela, ez dakala mindfulness. Hari nintzen pentsatzen askar xamar joan behar dugula. Vale. Venga, ba. Kontxita biti ez daukagula eta hori gutxi diela. Vale. Venga, ba. M-rekin. Ahoko organo aragitxu, gihartxu eta igikorra. Miazkatzeko, dastatzeko, irensteko eta hots soinuak ebakitzeko erabiltzen dena. Saio honetan hitz egiteko asko erabiltzen dugu, saiotik kanpo agian beste gauza batzuk egiteko. Baina benetan asko erabiltzen dugu muskuloa. Bat, bi eta hiru. Mingaina! Beak esan du lehenengo. Seinako berdinketa mia dio Markok hori ere zuzena. Marko hori jarriko ezkiogu, jaiak eta mia bai. Eta, bueno, botako nizuen txapik. Egia, karri ere. Karri beria izan da. Bai, lau ditu. Bueno, pasako gea urrengo izkira. Bestela, ez dugu demorik emango. N-erekin. Ze arraroa euskararik gabe bat bita hiru? Nafarroa! Osongi, goiuri! Ez que pentsatzen egitzen... Bueno, igual dio. Zazpita seikoa. Venga, ba, horekin. Gehien espero dugun asteko eguna, mantalak etxera, lanetik tragoak hartzera, asteburuaren hasiera eta naiz eta askok asteburutan lan egiten duten, beste energia batekin hasten dugu denok egun hau. Bat, bita hiru. Ostirala! Ez dakit, Oiuriren eguna da ostirala eta mantalena berea da, berantzako, venga. Oso, ongi. Ziondo. Ados, Perekin, Bilboko Guggenheim Museoaren aurrean dagoen eskultura handia. Izen oso panpoxa duena, baina euskeraz asko maitagarriagoa dena. Txakurkumea. Bat, bi eta hiru. Pupi!
Goiuri baina zemoten Supermotel ibiltzea, Goiuri. Nola itzaiti zuen azka? Baina pupi? Ziklismoa kontatzen urtea pasaitu Goiuri. Hiperventilatzen hain itzan. Baina esan dut, 1, 2, 3, eta zu. Pupi. Ja, ez dakit nola itezu hoi. 8 zazpi. Baina, Ai, Marco, pampiña, ba, ez. Ez que txandaka inbar genuen. Eta hitz pasa hor erabiltzen geneukan. Bueno, baina eske bezala pasako genuen hemen, ordu erdi. Venga, guazen urrenarekin. Bai. Kuz, hasten da. Freddie Mercury, Brian May, Roger Taylor eta jandika musikariek osatutako rock talde britainiarra. 1, 2, 3. Queen! Oh! Beak esan du. Txistua trabatu justu tota ematet. A2. Marko, osan du. Zortziko berdinketa daukagu. Venga. Hemen badaude bi igual pixka bat horrela zaiak, beraz, oen desenpatatzea lortzeko. Aukera aukiko zute, ogoi usteet bintzat. Venga, errerekin. Mexikoko kantu eta dantza herrikoia maiz mariatxien laguntzaz kantatzen dena. 1, 2, 3. El Rey. Ez. Rumba. Ez. Ranchera. Osongi. Ene. Ba, hauetzen. Baina delitu gehiago daukain igonak, Osa besti mitikoa da El Rey, Mexikoko kantu mitikonetako bat, baina estiloari buruz, marketu. Ai, ama. Venga, ba, eserekin. COVID-19 eragiten duen virusa. Izena jarri behar omentzaio aurre egiten diogunari. 1, 2, 3. SARS-CoV-2. Oh! Oso ondo, Goiuri. Zenbat goaz? Behatzinako berdinketa. Joño. Askar. Terekin, non egiten da bigarren kafea? 1, 2, 3. Tolosan. Aurreratu zea, ez du balio. Ez que pausa dramatikoiek. Venga, ba. Trampa. Urekin, iparralden eskumuturra. Marko, venga. Eskumuturra? Urekin. Eskumuturra. Goiuri. Super. Bai, barkatu. Marko, zuk ez badakizu, ez dakit Marko, ke? Ba, Euskaltzaindiaren arabera, ukarai. Zaik erin behar nun ukabiletik gertu zerait esate baina nekin zesan. Venga, ba, Uberekin. Errusiar jatorriko edari bizia, zekale edo garagarra lez egiten dena. 1, 2, 3. Boska! Nainigo. Bai, jak esan. Hau zetonartzen. Astelenean ikusiko dugu bar eta erabakiko dugu. Bar Ubekin. Venga, ba, azkeneko laguak ditzen dira. Ingo ditugu pipa, bale? Bai. Ube bikoitza, naiz eta ez onartu lan askotan lagungarri izan zaigun interneteko horrialdea. Jainkoak berak baino askoz gehiago dakiena. 1, 2, 3. Wikipedia. Epa! Jun naiz galderatik. Ixarekin. Bigarren kafeko aurkezleek soberan daukaten ezaugarria, erakartzen edo atsegina sortzen duen zerbaiten nolakotasuna. 1, 2, 3. Sexapil! Zuk zesan dezu? Xarma. Oso ondo. Xexapil. Ekisekin hasi behar du. Xabil motel. Venga, ba, irrekoa, konfinamenduan runner asko praktikatzen hasi ziren teknika. Norberaren kontzientzia izatasun unibertsalarekin bat egitea helburu duena. 1, 2, 3. Yoga. Bai, inogok. Eta azkena, zeta. Elurraren kolorea, arrazakeria bereganatu duen azal kolorea. Kolore honek privilegia emango balu bezala. 1, 2, 3. Zuria! Ez dakit, Inigok. Eta horrek uste empate sortzen dula. Ez. Bat gehionik. Markok ere yoga eta zuria... Nik 12 berdinketa daukat, Ez. Conchita Beiti, Arratsaldeon! Arratsaldeon. Haze ostirala daukagun. Ale, bukatu dezute jokua. Esan digu Amaia jokutxo bat zuela eta ia hemen ordu bete pasa, Zuen pikea da.
Ez kara bat ere ona kontu hauetan, ikaragarri pikatzen gara, baina nik 12 dauzkatu, Juri. Zuk 11 eta nik 12. Bai, fandangoan esan dugu kontatzen zola. Jarriet? Ba, nik 12. Bueno, utziko diegu hitz egiten. Bai, izula, zaila. Oi, Amaia, orain arte, euki gaituzu hemen itzpasarekin, eta orain bapatean... Claro, neri preso sartu jazute, Orain bapatean kontxitak eskatzen zaitu, ezta? Ja. Noski, beti, eskatzen hau kontxita. Ba, Kontxita, aipatu gaur gauza asko genituela hitz egiteko, eta ez dugun aipatu da, Marimi Ugaldek, ezin duela gurekin izan, badituelako ez dakizen bat mila eginkizu martxoak 8 hurbiltzen ari dela, eta herri txikitan, ekitaldiak eta gauzak eta ez dakitze eztabaidak eta badituzela, eta Marimi saltxagurrizten dagoenez, ezin zigula gaurkoan lagundu, ezta? Era bat harrituta gelditu neizen gauza egiten dituzten iruran, Eta, benetan, eta gainera, pensatzen dut, datorren astean, kontatu behar digula. Era bat harrituta gelditu naiz. Askotan, herria hundietan, on daiteke manifa bat, eta hundia, baina, ezakizuten zer gauza polita gainera. Kontatu dizkigo gaur goizean, esateko, ezin gozala arratsaldean erekin bat ere egon, eta harrituta gelditu naiz, eta ustede kontatuko digula datorren ostiralean. Kontatuko dizkigu zinez interesgarriak dira egiten dituztenak. Baina guk heldu behar diegu gure gaiei eta entzuten ari gara kantu benetan... Michel Abegeri! Kontxita Beitiak oso du maite! Oso maitea dauket. Eskuara maitea, erdaran hasi duzu. Eta aipatu genuen atzo, martxoaren 9ean, 100 urte bete zirelaren jaiotzatik euskal musikagintzari zer eman dion labur kontatzea Kontxita. Oso zaila da, euskal kantagintza modernoaren aitatzat ere badute askok, baina zuk ia bere ibilbide guztia gozatu eta bizitzeko aukera izan duzu. Bai, nik ezagutu nun, mila bederatziehun eta hirurogeian, orduntxe egin berria zeuken gugera Euskadiko, eta nik uste dut estrenatu gabe zeukala, nik entzun nionean lehenengo aldi. Eta Simon Aran pelotariakin abestuzun, eta beste lagun batekin ere, bazkari baten bertsolarien eguna ospatzen zen Urruñan urtero, eta antxe zegon, atera oso bertzozalea zan gainea, eta alako batean, bazkarian ginela, gitarra hartuzun, eta hasi zen gugira Euskadiko abesten, eta bueno, niri iruditu zitzaidan, ia euskalgintzaren modernitatea etorri zitzaigula. Eta ala konsideratzen da, Konsideratzen da euskal kantagintza berriaren aita. Eta, bueno, gazteri berria, Euskadi bakarra da, gurea berria. Zederra Michel Abegeri gurera ekartzeko aitzakiak topatzea, izan bere urte hurrena, izan Kontxitak ezagutu duela, eta gainera Kontxita Beitiarekin ez da lehen aldian Michel Abegeri aipatzen dugula, izan da beste egunen bat non aipatu dugunez, zuen garaibateko musikari kutxun eta zari ginela aipatu zen igun beraz. Ez da 100. urte hurrena baliatuta Kontxitak atera duen zaletasuna, ezagutzen dugu Kontxita entzuten dugun okostira edo, benetan maite duen musikaria dela. Bai, izugarri maite dut. Nik ezagutu nun, nik 20 urte edo nitunean, eta berak, 39 urte zituen, eta, bueno, tipo berezia zan. Nik ezagutu nunean, nirutu zitzaidan, itxura honekoa, dotorea, batzun, intxu berezi bat, ez da? Eta gero ia zitzanean abesti horiek abesten, ia gehiagi izango detzako. Bai, eta esaten genuen baino ze gauza, ze hitzak. Eta atzo bertan bere semeari entzun nion, nola esaten zuen
gerra ondoren erabiltzen ez iran gure abertzaleen izkera, berreskuratu zula abestietan jartzen. Aberria, inungo abestietan ez jartzen. Gaztediare ez, gazteditza ere debekatuta zegoen. Eta, ezakit, hainbeste gauza, hainbeste hitz eta asmatu zituen, eta gero esaerak, esaten dunean, eta ama zer egin duzu euskera maitea, orai, ama horreita, ezakit, esaten duen. Ator gurekin pestaduk egun gaitezen. Gaitezen, nahi berzi. Dena da izki. Zindet aguantatu, eraman egiten hau. Eta gero nola erosi behar genuen diskoa. Berak aterazun, bi diskoi aterazitun. Baina, bueno, segon, bi disko azalak dinakin eta horrela, Eta, non erosiko genitun diskoiek, edo iparraldean, edo bestela Donostian, bat zeuden soto batzuk, denda batzutan, soto bat barruan gordeta zenbait gauza, Xabiertxo erosten genuen bezala, Xabiertxo ez pensa, joaten ginera liburutegi batea Xabiertxo bat erostera, beharrezkoa genduen ikastolarako. Ez, Donostiko Garibai kaleko denda batean, ara joaten ginen erostea, eta bera eramaten gintuzten, eta antxe erosten gendun. Eta disko haure bai. Eta, bueno, gero iparralden ere ikusten genitun, hemengo jendea juten zala erostera, eta hola, baina, bueno, eskutatuta, nik uste nik ekarri genitun beste batzuk ere lagunentzako, eta goratzen naiz nire aitarekin joan nintzala, eta aitak eramaten zuen betik abardina handi bat, poltsiko handikin, eta antxe sartzen zitun gauzak, pasatzeko adibidez, disko hau. Eta hola eta bueno, berak egin zituen bi disko, baino horretzaz gain beste abesti asko zituen. Eta, bueno, 8 abesti ezagutzen ditugu, bere 8 abesti, baina ez ditugu gehiago ezagutzen, eta orain bere semeak atera ditu beste, begina zituen beste abesti batzuk ere, 20 edo dira. Eta bat oso esanguratxoa Naparra, diskoa, Nafarrari eskainian oski, eta pena da, bere abotxean ez entzun alizatea, ez da. Eta ez omentzun grabatu hori, esan ez itxaion ondo etortzen edo, hainbeste gauzetan ibili izan, hau izan zan, medikua, kanboko alkatea, abeslaria, abertzale burrukatua, eta gero politikan ere erabat sartuta, eta senataria ere izatera irikizan. Oso persona esanguratsua izan zen, gauza guztietan, eta beti Euskal Herria defendatzen gauza guztien gainetik, eta gainera Euskal Herria. Ez bakarrik zati bat, baizik eta Euskal Herri osoa. Eta, bueno, nik... Aipatu duzun Nafarrari gara entzuten, Michel Labegeriren semeak, Peio semeak kantari, diskotik, entzun. Euskal dilena, nunda ametxedera, zure erregena. Entzuten da kantatzen, zuen gazteluta. Pentsa, Kontxita Beitiak iraganera garamatza, urrunera, baina Michel Labegeri iturriren Peio semea kantari disko hau, duela hilabete pasatxo publikatu zen, 2021ko urtarrilean igo zuten plataforma digitaletara, eta puri-purian dagoela esan genezake, eta Kontxitak ekarri digu, Asperen tristeta. Eta, badu bere itaren zena, Badu, bai, ahotxearen sakontasun eta ozentasun hori, ez da? Bai,
Bai, eta gero, bai letra, doinua, hori aitarena da, argi dago. Nik ikusten dut hor bere ziligua dagola, Eta, bueno, nik ezagutu nuen, esan izuen bezala, uste beste programa batean ere komentatu nuen, Urruñan, eta den esan dean bezala, baina gero, aukera izan nuen Euskal Txalen Biltzarra ospatu zanen ustaritzen, berak itzaldi bat eman zuen, eta itzaldira gu ginen, ni eta nire lagun batzuk Donezarran kanpinen, eta jakin genunean hori zegoela, Donezarretik ustaritzea joan ginen, trenez, eta iritsi ginen, ia berandu, hasita zegonean itzaldia. Eta, bueno, sartu ginen, bost edo 6 ginen, eta sartu ginen, eta oso ondo hartu gindun, irripar batekin, eta ez gendula molestatu, eta ezer adieraziz. Eta bukatu zunean itzaldia, jo nintzen ni bere gana, eta esan ez, parkamena eskatuz behan du iritsi ginela, baina gure situazioa, kanpin batean zala, eta tren eskun behar gendula, eta ez ginela gara iritsi barkatzeko, eta barkatzeko eskerrak eman zidan joan ginelako rengaztetxoa ginen. Nik 20 urte hola izango nitun. Eta bueno, eta gurekin egon zan oso atsegin. Eta gero, handik urte askotara, ez dakit, zenbat urte izango ziren, handik 20 urtetara, edo horrela, Donostian izan genuen afari baten ere, izan ginen, eta beraz egoen konbidatuta, eta nire osabak antolatu zuen, Ameriketatik etorri berria zan nire osaba, eta bueno, asko maitezun hau ere, eta konbidatu zuen, bera eta beste iparraldeko beste batzuk ere etorri ziren, eta, bueno, hitz egiteko aukera izan genuen, berarekin, eta zoragarria. Bera, ez dakit, gogoratzen zeaten, ez dakit errepikatuko dean, oso polita zan, norbaitek ez balin bazunen zun, afari horretan ia ezun abesten. Ia politikan oso murgilduta zebilen, eta horrela ia abestari ia utzitazion. Eta orduan, nire senarrak oso ondo abesten zula, eta gainera bere abesti guztiak, leku guztietan abesten zituna gainazan. Eta orduan, edanak zirikatzen gendun nire senarra esan ez, hasi zaitez bere abestiak abesten, ia zer reakzioa dauken, ezta? Eta orduan hasi zan, urtxo abesten, eta momentu bat iristen da, esaten dunean, lurrau da sakratua deitzen da Euskadi, ez? Eta momentu urtara iritsi zanean, isiri zegoen bera, eta altxatu zan baino tximista bezala, eta hasi zan, lurrau da sakratua deitzen da Euskadi, indar batekin, eta gero jarraitu zuen abesten. Eta gero eskerrak ematea junitzaion, eta esan nion, Euskal Herriko gaztedi guztia txoratuta ginela bere besteekin. Esateko aukera hori izanun, eta oso pozik nago horregatik. Eta bueno, eta beti izan da, baina hola, mailuz, ez dakit itxertzita, banu bezala, hola izan da personai hori. Nik izugarri maite izan dut, eta uste dut Euskal Herrian, ez dakit, askera baten aita izan dela, denetan. Eta hori da abesti berriak. Zer esanik ez bestela geldituko ginen, bilintxen abestiakin, eta oso politak, eta oso ederrak. Baina, aurrera jun behar genuen, Bransen zetera, estilo hortako mailakoa konsideratzen dute leku batutan, Kontsita Beitia, eskertzen dizugu pilo bat Michel Labegiriren inguruan egindako ekarpena. Genuen martxoan 8 gaia aipatzeko, baina datorren astean Marimirekin batera seguru helduko diogula gustora. Eta genuen beste gai bat, ez dizugu kontatuko, baina 1957 urtera eramango gaituena, eta horri ere datorren astean helduko diogu. Dagoeneko arratsaleko seiak hementxe ditugulako. Kontsita Beitia. Seguro egiten dira. Gauza bai ziberria zute esaten. Gasteizko martxoaren 3 egindako guztian eta gertatu zen sarraskia
hori ikaragarri izan zala, beraiekin bat nagola ni eta badakizuek ere bai, eta bueno, aurrera eta lortuko dutela behar eta merezi duten beren oroimenerako Eliza horrekin o leku batean lortuko dutela eta aurrera joateko eta gogorreiteko. Gure aitortza ba. Haiekin gaudela. Gure aitortza beraientzat eta gure babesa Conchita Beitian mila esker agurtu behar dugu. Bueno, muixu bat. Arte. Eta zuei bioi ere, agur, entzulei ere, agur, astelenean bueltan izango gara, izan ondo, eta nahi baduzue gurekin bueltan. Aio! Keep calm and bigarren kafea.